kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko hain puntuale etortzearren. Eta hasiko gara, bai? Orain azkenengo komunikazioa aurkeztuko deurie, bai? Nestor Arana, Markiegi eta Oiarzun. Iñaki Vélez. Iñaki Vélez. Ajá. Ok. El título de la comunicación es el aprendizaje profundo en el contexto del PBL. Los estudiantes buscan aprender o aprobar. Bueno, hau da gure beste dilema potente bat. Javier Oiarzun, nik hemen ditute bi pertsonek egingo zuela aurkezpena. Javier Oiarzun, EH1 telekomunikazioen ingenieritza ikasi ondoren, Mondragon Goi Eskola Poliklinikoak lan egiten du 2005-tik elektronika eta informatika saila. 2008an gradu berriak diseinatzeko prozesuan parte hartu zuen, gaur egun koordinatzen duen telekomunikazio sistemen ingenieritza graduaren definizioan lagunduz. Informatika eta telekomunikazio sistemen titulatako hainbat lantaldeetan parte hartu du, hezkuntza eredu berriaren atalde ezberdinetan, tutoretza, ebaluaketa jarraia, kompetentzien berdefinizioa, beste irakasle batzuekin batera lan eginez. Hurrengo ponentea izango da Nestor Arana, eta bera 2002 Toluseko LAS-CNRS laborategien kontrol sistema automatikoen doktore tesia egin ondoren, ona etorri zan eta hemen lan egiten du elektronika eta informatika sailan. Hasieratik, konputagailuen egiturako gaien inguruko irakasleen zein ikerlari izateaz gain, hezkuntza ereduen inguruan lanean hasi zen. Eredua garatzen, gauzatzen eta lankidei laguntzen. Horretaz gain ere, azken urte hauetan hezkuntza ereduaren zabaltzen ibili da, konferentzietan parte hartuaz, antolatuaz, atzerriko zein bertako instituzioei lagunduaz eta gurekin berrimez zein bigarren hezkuntzako moduko masterretan parte hartuaz. Azkenik, momentu hontan, Aalborg Unibertsitateko MPBL masterra egiten ari dela, aipatu beharra dago, eta nahiko ezaguna badala ere gure artean gure hezkuntza ereduaren proiektuen bai zabalkuntza, baina bai garapen honetan. Beraz, berak deko hitza eta, zer kontatzen diguzuen tutoritzen inguru. Eskerrik asko. Guk hemen aurkeztuko dugu, justu, Aalborgeko master horretan, eta lehen monak aipatu dauen, egiten ari garen master horretan egindako lan bat. Lan honetan, aurkezpena ingelesez dauz, euskaraz hitzengo dut, baina ingelesez dauz, atik kontekstu internazional batian egon zen, hau da, nik parte hartu neuen PBL-ko ikasle bezala, beste ikaskide batzuekin, Javier Blasco, Zaragozako Unibertsitatekoa eta Janez Dutua, hau Sudafrikako Northwest Unibertsitatekoa, eta gure tutore Bernard Larsen izan zen. Orduan, kontekstu honen barruan, identifikatu ginen guk geukan arazo bat, edo arazo bezala sentitzen ginuna, gure kontekstu baten. Kontekstu hori kokatzeko, hemen egon litzateke ingenieritza eskolan, hemen Arrasaten, erabiltzen dugun egitura, hau da, 3 urtetako mailaketa horretan, 6 hilabeteak ikusten dituzue, eta 6 hilabete guztietan P agertzen den horretan proiektu egiten da. 6 hilabetearen amaieran. Eta 6 hilabetearen arabera, proiektu horren luzea, B aldatu askoaten da. Hori da, gure testu ingurua. Eta lan hau kokatuko litzateke bigarren mailan, bai 3 eta 4. 6 hilabetean. Proiektuak nola osatzen diaz, lehen goizian hitz egin dugu, kompetentziak, nola kompetentziak zehaztuta dauzkun, horra gertuko litzatekez, kasu honetan 11 egongo litzatekez, gutxi gara bada, hau eredu bada, eta eskerretan ikusten duzu, eskerreko zutabian ikasgaiak egongo litzatekez. Ikasgaiak bere ikaste emaitza daukie, orduan ikaste emaitz horietako batzuk aukeratzen dira proiektuan lantzeko. Orduan, jada bada 10 urte aplikatzen gabitzela, unibertsitate mailan, eta zehazki gure kasuan proiektu arazoen metodologia hau erabiliaz. Orduan hemen identifikatu ginen arazoa zen, ikasleengan asko ikusten gauen prueba y error, errore eta froga metodori,
erabiltzen eguela, ikusten geuen beraiek egiten dauen lana, horren produktua oso komplexuak zela, ikusten godozue egiten dituzten sistemak komplexutasun handia daukie, orduen lortzen dago gauza komplexua egitea, prozedura horrekin, froga errore prozedura horrekin, zalantzak agertzen diaz, gero ikusiko zergatik, eta hor bai, agertzen da, azterketa defentsak, kasu honetan defentsak egiteko garaian, proiektuaren defentsa, hor erlazioa background edo jakintza teoriko horrekin, eta bai jakintza teorikoaren arteko erlazioa, hor zalantza batzuk sortzen ziren, noraino lortzen egoen. Hau da, benetan sakon ikasten da, egin bai, baina sakon ikasten da, atzetik dauna, zalantza hori egoen. Orduen hemen lan honetan jarri ziren alako bi galdera, zer da ikaste sakona edo deep learning, aipatzen den hori. Eta gero beste bat izango litzateke, zein aldagai dauz, ikasketa sakon hori lortu ahal izateko. Bueno, ikaslei eratzen dut zau proiektu ekie, guk zeatik ez dugu egiten bat. Irakasle bezala, kompetente izan gure badugu, gupe beharko dugu, teoria bat, eta prozedura batzuk kontekstu erreal batean kokatu. Orduen, hemen proposatzen dena da, eredu bat, nolabait alako pasillo bat sortzia teoriarekin, eta gero pasillo horretan, guk irakasle bezala ikasleekin batera, bidaiatziaz, eta gero nolabait guk guregan aprendizaia sortzeko. Eta hau da hemen proposatzen dena. Ze teoria zein izango etzake gure eredu teorikoak? Lehenengo galderari erantzuteko zer den aprendizaia sakona, lehenengo galdetu beharko da zer den aprendizaia. Hemen aipatzen diaz, aprendizaiak baduzkela hainbat dimentsio, hori da Hilerisek proposatzen dauna, edukiak, jakintza, jarrerak eta trebetasunak, incentibo horiek jartzen dauna izango etzake motivazio, zergatik egin behar dut lan hori, gaur hori aipatu izan da, beste aurkezpen batzuetan, eta gero iterazioa. Bai ikasleak daukana objektuekin, egiten dituzten produktu horiekin, testu horiekin, beraien artean, irakaslearekin, dokumentuarekin. Eta horrek izango litzatekez ikasteak daukan dimentsio guztiak. Eta gero hori, noski, gizarte baten barruan. Orduan, zer ikusten da? Irudi honek nolabila zaitu egiten gaitu, proiektuak aplikatzen ditugunean edo PBL, dimentsio guzti horiek kontemplatzen dira. Orduan, ikaslei, ematen dut esparruan, non ikaste dimentsio guztiak kontemplatzen dira. Gero, hemen agertzen da, beste teoria bat, eta izango litzateke, batetik, David, nik uste dut, ezautuko zuela, hau zubel eta gaur aipatu da ikasleendako garrantzitsua dela aurretiak zerak izian, nik uste dut hori beti gehienetan saiatzen garela aplikatzen, eta hor bai aipatzen diaz, 3 ikaste mota. Bata izango litzateke metatzailea, telefono zenbakiak ikasten dugunean, gero izango litzateke bigarrena asimilatzailea, hirugarrena izango litzateke egokitzailea, kasu honetan gure barne estrukturak, hau da, asimilatzailean kanpoko informazioa guk daukagun eskema horrekin lotuaz doia, egokitzailean gure eskemak, begiak egiten dago bezala, eguzkitik gela ilumatera pasatzen denean, egokituaz joaten da, hau da, gure eskema mental batzuk egokituaz doiaz. Eta gero azkenik egongo litzatekez eraldatzailea. Oda benetan eraldaketa ondo bat agertuko litzateke. Orduan hemen ikusten da, honen atzetik badauela, zenbateraino ikasten dugunean, zenbateraino gure eskema mentalak aldatu behar doia. Orduan goian geratuko bagina, hor eskema informazio lotura batzuk ditu, baina lotura oso ahulak dira. Eta beruzkoen ala, lotura mailak gero eta konplexuagoak izango litzatekez. Guk proiektuak aplikatzen dugun garaian Kolben zikloa erabiltzen dugu eredu lez. Proiektuko
faseak nolabait sostengatzen diaz Kolben ziklo honetan. Orduan, guk irakasle egiten gabitzena zer da? Badukagu reflective observation agertzen dena, bagabitz arazo bat identifikatzen ikasleekin, ezta? Klasian behatzen dugu eta identifikatu dugu arazo bat. Gero egiten duguna da konzeptualizatu, ointxe egiten gabitzena, teoria honekin. Teoria batzuk hartu. Teoria hori bagabitz, aurreko behatu dugun egoera horrekin lotzen. Baina, hori gure eskeman transformazio txiki batzuk agertzen dira. Zer gertatzen da teoria guzti hau aplikatzen dugunean, klasean. Eta hori da active experimentation, experimentatzen dugunean, nolabait teoria horrekin gehiago lotzen dugu. Oda, teoria bat geuken, aurre ikusten gauen zer gertatu alzan, eta ikusten dugunean zer gertatzen ari dan, gehiago ulertzen dugu. Hor, ikusten duzue, lehen aipatu daten, ikaste asimilatzailea agertuko litzake, esku bi aldean dauen, esku bi behian dauen alderdi horretan, eta aldiz egokitzailea eskerretan goian agertuko litzaken gune horretan. Hor gure egiturak egokitzen ari da, eta nire betzet ala sentitu dut prozesu honetan. Hor, esperientzia bat sortzen da, sensazio batzuk, eta ikusiko dugun lez, gero, beste arazo batzuk agertuko diaz. Hori da jarraitzen duguna, orduan, nolabait lehen aipatu dan ikaste mota hauetako batzuk, proiektuan Kolben ziklua erabiltzen dugu, erabiltzen gabitz, ikaste mota ezberdinak. Eta gainera hor ikusten da, nola, Kolben zikloaren alderdi, hasierako edo amaierako alderdi horretan, eskema mentalaren aldaketak, eraldaketa handiago bat jasaten ari dira. Badirudi eskema mentalei inguruan hitz egiten gabitzala, hemen aurkitu ginen BIX izeneko irakasle bat, eta Hongkongeko unibertsitatekoa, oker ez banau, nahiz eta ingelesa izan, eta berak proposatzen dau taxonomia bat. Lehen taxonomia bat ikusi dugu, gaur zehazki alborrekoekin, taxonomia, Blumenen taxonomia, hemen apurtxoak gauzak nahazti darren, beste bat dakargu. Nik uste dut, mengo konfusio maiaren kalitatea igo ingo dugula, hori da helburua, hori da gure lankidon batek esaten dagoena. Orduan hemen agertzen dena da, hainbat mailaketa, hor badau, lerro bakoitza, estruktural agertzen dena horretan, izango ditzake jakintza bat, multiestruktural hainbat jakintza ukitia, eta pasatuko gaina urrengoko mailaera, hor jakintza edo eduki horien artean loturak sortzen ari gara. Eta goien agertzen dien aditz horiek be, nolabait hori adirazi guri daue. Orduan hemen, aprendizaiaren ikuspegiarekin lotura interesgarri bat dauken taxonomia bat agertzen da. Gainera, ikusten dena abantaila da, taxonomia dau ikaslearen ikuspuntutik inen. Ikasleak nolan transformatzen dau bere egitura. Baina irakaslearen ikuspegitik be bai, bigen ikuspegitik planteatzen da. Orduan interes hori be baduka. BIX honek zer esaten dau? Honek aipatzen dau ikaste sakona eta ikaste arina. Ikaste sakona izango litzateke, nolabait barne motivazioak sustatzen dauen ikaste bat, kuriositateak, eta gainera badau jarrera bat, ikasle, norberaren pertsonaren ikuspuntutik, ikaste hori lortu ahal izateko. Eta hor sortzen diala eskema mental berriak. Orduan, kuriositatea agertzen da, motivazio intrisikoa, ikaste sakon hau lortu ahal izateko. Gero bestia, ikaste arina edo aprobatzera doien hori, hoiz izango litzake. Zer egin behar dut aprobatzeko. Ez noia sortzen aparteko eskema mentali. Orduan hau eskema nahiko interesante aurkitu gauen gure lan honetarako. Horretaz gain, baduridu BIX honek proposatzen dauela halako galdeketa bat, neurtu ahal izateko. Orduan, ezingo gauke klasera eraman da benetan, guk proiektu aplikatzen dugunean ikusi ikasten,
ia ze ikuspegi daukien, ikasleak ze ikuspegi daukien. Bueno, hori da ingauena. Hor, badau, Dolmansek proposatzen dauena da, Bixen oinarritutako galdeketa bat, baina PBL-era egokituta. Egokitzapen txiki batzuk, oinarrian bardinera. Orduan, hau da aukeratu gauna. Aurretik aipatu dut, motivazio, barne motivazio hori aipatzen da. Kanpo motivazioa be egon alda, baina hemen insistitzen dau, barne motivazioan. Orduan, hartu gauen paradigma, zer espero dugun da, zer balio dauken, Oda, aipatzen dugu Ekles eta Wilfelek, motivazioa, oinarritu aldala, edo bi oinarri zen aldizela, zer espero dugu, zer balio daukan. Oda, egiten dugun lan horrek zer balio dauko, niretzako. Guk hau aplikatu gaudenik, guretzako kriston balioa dauko. Ikesi aldugu, eta hobetu aldugu, gure egitea. Eta zer espero dugu. Ikasleak lan bat bilatzen dut zauenien, zer espero dugu. Espero da lortzia, amaitzia lan hori. Orduan apurat, bi elementu hauek erabiligitun. Ez berak planteatzen dauen, edo bi irakasle hauek planteatzen dauen eskema guztia, baina bai bi elementu horiek. Hori da teoria orokorra. Ez dauka erlaziorik PBL-arekin, orain artekoak. Kolben zikluak izan ezik. Oin zer egiten duguna da, jarri gaitezen testu inguru horretan. Zatik gure duguna da, proiektuan, zehar ikustia. Ez beste ikasgaietan, baizik eta proiektuan, kasu honetan. Orduan, lehen bonak aipatu dau proiektuak, PBL-ak badauzkala hainbat printzipio, hor bi eredu agertzen dira, bata Net Kolmosek proposatzen dauela, gu oinarritu gara beste baten, Andersenen ereduan. Lau elementu agertzen diaz, proiektua arazo batek gidatu beharra daukela, arazo baten oinarritu beharra daukela eta ikasleak gidatu beharra daukela. Ikasle izan behar dela protagonista, eta hori hemen agertu da hainbat alditan. Lehenen kasuan, garbi geratu da, berak eduki behar dauela protagonismoa, eta horrek balio erantzi handi bat emoten dutzela. Gero, esanguratsua izan behar dela eta disiplinartekoa. Gure eskolako proiektu danak disiplinartekoa diaz. Eta gero esanguratsua, hor bai, saiatzen gare, ahalik eta esanguratsuen egiten. Orduan, beste bi ardatzetara, eta honen helburua ez da matematikoa izatea, horra gertzen den eskema hori, baina, nok gidatzen dagoen proiektua, hor badauz bi alderdi, irakasleak, eta proiektuaren protagonismoa ia ikasgaiak berak dauken edo arazoak. Orduan, zer plantatzen gauen? Motibagarri izateko, saiatu gaitezen, gure proiektuak ikaslearen alderdi horretara eramatera, ikusiko dugu nola, eta apur bat ikasgaiak sortu aldauen tentzio hori saiesteko, saiatu gaitezen arazoak gehiago gidatzen. Eta orduan, proposatzen dena da hor desplazamentu txikitxo bat egitea. Ikusiko dugu nola. Eskema hau erabiltzen dugu, eta eskema honetan, agertzen da, nola dan posible, eskematxo bada, non ikusiko dugun proiektu bat irakasleak idatuta, edo irakasleak protagonismoa dauken proiektu bat, eta beste bat non irakaslea dauken. Orduan, proiektu baten bada helburu batzuk, arazo bat jartzen da, gero gauzatuen behar da, gauzatu da, aztertu, garatu, eta ebaluatu. Eta hor, sistemak, instituzioak edo irakasleak protagonismoa edukiko lauke, batez be, helburuak planteatzen, arazoa bera planteatuko lauke, eta ebaluaketa berak egingo lauke. Lehen agertu da, ez? Ia nok ebaluatu behar dago, irakasleak, ikasleak, gai hori be agertu da, ezta? Eta aldiz gauzatzea ikasleak egingo dauke. Inalduguna da protagonismoa ikaslearena, zabaldu. Hori da hemen agertzen dena, eta kasu honetan irakasleak helburuak proposatzen ditu eskema honetan, eta arazoaren ideia batzuk hemen alditu. Baina, zeratik ez, lehenen kasuan ikasleak proposatzen daue, ez, beraien gaia. Eta joazan hastien ikusi dituen beste proposamenet batzutan baita. Orduan, hemen proposatzen dena da protagonismoa zabaltzea, bai arazoa definitzera eta bai ebaluaketa egitera.
gu nahiko konservadori zen gara, eta induguna da, arazoa, horrezatik berdez jarri dugu, arazoa beraiekin negoziatu. Proposamena beraiek indezatela. Hemen ikusten duzue, bi hilabeteak, bigarren mailakoak, eta egin duguna da, hirugarren sei hilabete horretan, hor badauz ikasgaiak, eta ero 6 asteko proiektu bat. Kasu horretan, proiektua guk proposatu dugu. Irakasleak trakzionatu da. Egin dugu alako zerrenda bat, eta ikasleak aukeratzen eguen horietako gustoko eguen gaia. Bigarrenien aldiz, PBL lau jartzen den horretan, baita, laugarren 6 hilabetean kokatzen da, 6 astekoa da, eta kasu horretan beraiekin negoziatu dugu. Beraiek sortu dauek gurekin batera, proiektua. Zeran egin dugu? Detaileak hemen behien agertzen diaz, eta izango litzateke 6 hilabete hasieran, beraiek azaldu, posible dela kasu horretan proiektua beraiek proposatzea. Ondoren, behin ideiak agertu gala, kosta egiten da ideiak ateratzea, apurat zitatu, bultzatu beharra dau, ondoren, beraiekin egiten dena da lagundu, apurat eskontzen beraien idea ikaste maitzekin. Eta hori egiten dagoena da proposatu. Proposatu irakaslei eta alako onarpen batekin. Nolabait irakasleak onartzea, proiektu horrekin lortu alda, lortu nahi dituen ikaste emaitzoiek. Eta ja esan ditzateke, proiektua gauzatu eta ebaluatu. Zer egin da? Egin dela da, lehenengoko PBL 3 horretan lehen aipatutako galdetegia pasatu, eta PBL 4an berriro pasatu. Ikusteko, ia, beraiek ikaste enfoke hori, ikuspegi hori, ia aldaketarik badauen edo ez. Horretaz gain, egin dela da horra aipatzen den PBL Implementation Questionnaire, hori da guk eratutako galdetegi bat, beste, ontsikusiko dugu, ze item dauzen, beste item batzuk baloratzeko. Maitzak, 7 taldetik 6 beraien ideia proposatu hauen, eta talde batek 7 ideia proposatu zituen. Danetatik dau, baina gehienak beraien ideiak, beraien ekarpenak zituzten. Hemen agertzen da ideietako bat, eta hor proposatzen hauena da, GPS, kotxeetan erabili aldan, GPS-a dauken sistema inteligente bat. Esan beharra da, hau konparatzen badugu, joan zen urteko gu proposatueko proiektuekin askoz be konplexua badala. Baina zatixa, badaz beste irakasle batzuk, beraiek esango dut. Badau beste bat, eta hemen da, halako mando bat, honen antzerako mando bat egitea, interneteko musika bat kontrolatu ahal izateko. Parkinak kudeatzeko sistema bat, kasu honetan, hau guk proposatutako bada, eta da, eraikinen errendimentu termikoa neurtzeko sistema bat. Beste hau izango ditzateke, pultsazioa, bihotzaren pultsazioak neurtzeko sistema bat. Eta azkenik, alkoholimetro bat. Guk olako proiektuak ez gineak ausartuko proposatzera. Badaukate alako konplexotasun bat, eta guk hain duzkero, nik ez dakit lortuko duken funtzionatu araztie. Beraian nik urten da, ikusi da, lortzen dela konplexotasun maila handiago bat. Maitzetara, oina aurkeztuko duguna da, ze maitz lortu dian, bai ikasleen ikuspegi, ikaste ikuspegi horretan, eta baita PBL-a gauzatzeko baldintza horiek ia aldatu dian edo ez. Hemen ikusten dugu gure neurketak, goian ikusiko duzu dip jartzen duguna sakona da, 3,6 agertzen da, PBL 4an 3,4. Eta harina 2,28-tik 2,30. Media estandarizatua ikusiz gero, benetan ez dago aldaketa handiegirik.
Aldiz, ikusten badugu Maastrichteko neurketak, hor ikusten duzuen nola sakonien 3,6 dauzen, baina bigarrenien 2,4. Eta harina 2,26-tik 2,45. Hau da, jetxe egiten da. Zergatik hau agertzen dut, gurian mantendu egiten da, Maastrichten jetxe egiten da. Aipatzen daue, arrazoietako badala ebaluaketa. Hau da, naiz eta testuingurua, proiektuak ikaste sakonera motibatu, guk azterketa jartzen dugunean ez badugu hori errespetatzen, azkenean hurrengoko proiektuan zeiten dago ikasleak, bueno, ben kontuxeago ibiliko naz, ezta? Badirudi oso motibagarria dela, baina azterketa ez da horren beste. Eta arrazoi hori jartzen daue jetxira hori argudiatzeko. Gurean aldiz, mantendu egiten da. Hor, zalantza batzuk agertzen diaz. Kontu da, ikusten baditu beste galdetegia, adibidez, beltzez jarri duten hori, the problem has reflected a real life situation, 1,45-tik 1,06-ra, hau da, aldaketa, mediaren aldaketa estandarra 1,19-ko da. 0,8-tik aurrera aldaketa handia suposatzen da. Orduan, beraientzako errealagoa da. Guk proposatutako horretatik, beraiek proposatutako horretara. Ikusten badugu beste beltzez dauen hori, the atmosphere of the classroom has given me the freedom to use my own judgment. Oda, beraien judgment, segun izateke, erabakiak hartzeko, irizpideak erabiltzeko aukera mandutzau, aldaketa da 2,68-koa. Oda, aldaketa handia dau. Aukera askoz begila duki, beraien erabakiak hartu alizateko. Markatu hori BQ da, I have been able to make my own decision, 2,04. Azkena, we have arrived to our own conclusion after the discussion. Oda, gure ondorietara heldu dira, eztabaidak sortuta gero. Aldaketa beha handi da 1,28-koa. Eta we have been able to generate new theories from our own discussion, oda, beraien diskusitatik teoria berriak, beraientzako berriak diena sortzeko aukera auki dauek, 0,8 hori be aldaketa handia da. Orduan, hemen ikusten da aldaketa handia suposatu dauela proiektu batetik bestera. Oda, askoz be libertate gehiago eta ikasteko, oda, aurretik eukitako jakintza hori eta jakintza hori sortzeko, diferentzia oso nabarmena da. Edo alan ikusten dago beraiek. Orduan, hemen sortzen den zalantza da aldaketa hain handia izanik, zergatik ez da ikasketa ikuspegi hori aldatzen. Izan daiteke tartean egon dien azterketagatik, zatik proiektua askoz be motibagarriagoa izan da, hori da apurat plantatzen dugun hipotesia. Danala, emaitzak, aurrekoak ona diez, ikasketa sakona da. Ja ondorioztatzeko, ikasgaiko klima argi eta garbi aldaketa handia suposatu dau. Lehen etzan txarra, hori besan beharra dago, ematen dago lehen ona zan, baina hemen hobetu eginda. Hau da, arratzaldeko 8-retan eukizan dugu beraiekin eztabaidak eta beraiek esatea, zelako gustora nagoen, arratzaldeko 8-retan. Norbera gainu eskero, esango lauke, zelako faena egiten zabetzen, hau agintzean, ezta? Baina hori da, eukiduguna. Orduan, bai sentipena, klasean eukiduguna, eta bai neurketa honek, badirudi bat datozela. Orduan, klaseko klima nabarmen aldatu da. Eta jakintza hori, garatzeko eta konsolidatzeko, hor dauzen lau galdera horietan, aldaketa nabarmena dau. Hori da neurketatan ikusi duguna. Orduan, zergatik ikuspegi hori izan aldatu? Lehen aipatu dutela, hipotesi bat izelike, ebaluak eta erabili duguna tartien, ez ginelako agian oso koherente izan planteatzen den metodologiarekin. Hori hurrengokoen ikusiko dugu. Hemen lehen aipatu dutela, proiektuetan ikusten da ikaste sakona dauela,
baina bi proiektu hauen artean ez dugu aldaketa sakonik ikusi. Aurrera begira zer ikusten dugu? Bueno, hemen erabiltzen badugu, Kolmosek proposatzen dauen eredu honetan, eta hau da, proiektua, kasu honetan proiektuan zentratzen da, urtero joan behar dela egokituaz. Orain arte ikutu dugu hor jartzen dauen Type of Problems, Projects and Lecturer, hori da apur bat aldatu duguna, eta gure hipotesia bada, ebaluaketa izen aldala aldaketa gabezia horren errudun, zergatik ez dugu aldatzen. Eta hori da apur bat, gure irakasle taldeak hartutako erabakia, datorren urtean ez. Oin, aldatu dugun ebaluaketa sistema, barriro neurketakin, eta ikusi, hobekuntzarik badauen, egitura hau erabilita. Eta, apur bat, Dolmaxek proposatzen dago, ebaluaketan aldaketa hori egitea, eta gero Litziok esaten dagoena da, zerbait aldatu gure izanez gero, zizaitez ebaluaketatik. Hori da apur bat, proposatzen den estrategia talde mailan, eta kontutan izanik, hurrengokoen agian beste elementuren bat ikutu beharko dela, PBL-ak lerrokatzeko. Baina, joan gaitezen poliki-poliki, eta hori ikutu dugun ebaluaketaren puntu hori, azterketak eta ebaluaketa. Hori izkartzen dut, gian, tutoretza, lehen ikusi egun tutoretza aspektu horiek be, joan beharko dielaz ikutuaz. Baina, helburu printzipala urtengo ebaluaketa. Eskema hau jarraituta, eta, hoxe esan den, ezta? Zer gaso. Bueno, bukatzear gauz, baina nik uste dut merezi dauela zuei hitza ematea eta dituzuen galderak edo, hurbildu da, eta dinot igual, hobedala mai ingurua egin beharrean zuen keskei erantzutea. Orduan, dekozu esen galderak eta edo keskak konpartitu maikidekin. Atzalde hon, eta nik UESiko lankideak zoriondu nahi ditut gustatu izan zaidalako mordo bat, zuen esposizioa, eta espero dut parada izatea, aukera izatea dokumentu horiek, txantilloiak eta ikusi alizateko, ez dakit posible izango da, ea zerbait kopiatu aldizu egun. Horrei, nire departamentuan deiketan dutzie benchmarking edo horrelako. Eta, benetan oso interesantea iruditu zaite, eta hola harretaz ikusteko. Eta, aitorri ere bai, apur bat, beti liluratzen gaitu, leineko esperientziak eta batzutan iruditzen zaigu gugandik nahiko urri, egon zaitezketela eta ez dakit. Guretzako utopia edo izango da, edo ez dakit. Eta, galderak dauzkat Nestorrentzat. Oso interesantea iruditzen zaite egin duzuen esperientzia eta dauzka zalantza batzuk, ez? Nik uste dut, eukiko dugula denbora sakon aztertzeko eta eztabaidatzeko, baina, bi gehien bat egin nahi dizkizut. Nahi dut erantzun dizadazun biri, bata. Beraien ideiak planteatzen dituzte, dinozu zuek planteatuko zenituzketenak baino konplexuagoa direnak, baina gero saiatzen zaretela lerrokatzen ikasten baitzekin. Horrek proiektuak akotatu, kontaminatu, itxi, horrelako zerbait gerta dadinaren arriskua baldago. Hori da bat, txon, bestia. Eta bigarrena, erlaziorik aldago
ikasleek egindako autoebalaketa, horre ebalatu dituzuen, beraien emaitzak, autoebalaketa moduan, zenbat ikasi dozu ero, bai? Eta lortutako kalifikazioen inguruan? Igual, bigarren galderatik hasiko naz, kasu honetan, aipatu gara dau, ikasle danak gainditu duela. Zentzu horretan posik gauz, eta ikusten da kasu batzuetan, proiektuaren arabera bebai, bere komplexitatearen arabera, batez behor gehien motibatu dienak, motivazio baina be ezberdina, hor bai ikusten da alako erlazio bat. Ez dugu neurtu, baina bai ikusten dugu badagoela erlazio bat. Orduen, aprobatu maila handia da, badirudi badatorrela hor erakutsitako proiektu horren kalitate horrekin, eta esango gainera bakoitzaren kasuan, eta oso erlazionatuta motivazioarekin, GPS adibidez sortu edo proposatu egon proiektu, talde horrek proposatu zituen 7 proiektu, eta borrokak egon ziren gainera, nor aukeratu, alako tala bat egin hauen erabakiak hartzeko, hor bai ikusten da, talde horretako maila altua izan dela. Ikusi beharko litzateke, estadistikoki, kuantitatiboki, zer erlazio dago, baina bai aurre ikusten da, hor badagoela erlazio bat. Proiektua diseinatzeko garaian, bai oraingoz tamalez ikaste emaitzak definituta dakun lez, kontaminatzen da. Eta batzutan, konfliktotxo batzuk be, sortu izan dira, baina hori da kudeatu behar dena, azkenean, bi aukera ikusten ditut, edo ikaste emaitzak zabaldu iten ditu, eta hartara badakogu testuinguru fleksibleago bat, eta hor arazo gutxiago litzatekez, baina gaur egun daukagun horretara mugatzen bat gare, negoziazio hori egin beharra dau. Dana dela, emaitzen ikustu dut, sortutako proiektuak oso ona diela, ez da. Horrela begira, ikaste emaitzak zabalduz gero, hor sortuko duke esparru areta fleksibleagoa. Baina gaur daukunakin, nik esango nauke, lortzen dela, negoziazio horretan lortzen dela puntu, akordi batera altzera, ez da. Bestea. Bai, nik danak eskertu nahi ditut eta labur-labur harituko naiz, galderak ez nestor beste guztientzat dira, eta batetik izango litzateke eskolako irakasleak orokorrean sentitzen gara gai teknikoetan nahiko jantziak, baina tutoretza lanak iristen direnean, ahultasunak, urduritasunak, eta formakuntza edo ausardi eza, baina zentzu hortan, bai lehen zein nueziko esperientzietatik aholkua eskatzen dizugu, ez? Tutoretza lanak aurre egiteko gaur atxaldean entzun ditugu makina bat ideiak, baina zuek gertutasunetik eta ezagututa eta barkatuko diguzue, baina ingenieruak izan da, gustatuko litzaiguke entzutea zuek nola aurreratzen dituzuten tutoretza lan horiek. Bueno, baliaziko naiz, ez dakit oso zer esan, tutoretza lanak, ez dakit, nik uste dut, uezin, edo nik lan egite duten taldietan, ez dugula tutoretza lana bereizten gure lanetik, gure lana tutore izatea da. Alegia, espezialista gara, baina tutorea gara, ezer baino lehen, eta orduan, tutoretza ulertzen dugu ikaste prozesu horretan, lehen esan dugu moduan, bide lagundan pertsona hori. Horretarako egitekoak aurrikusi behar ditugu ikaslei behintzat oztoporik ez sortzeko ikaste prozesu horretan. Orduan, zentzu horretan tutoretza, oso galdera zaila iruditzegat, tutoretza ez dakidalako nik irakasle funtzioa ez dutelako ulertzen beste modu baten. Ni irakasle naiz, baina irakasle naiz tutore naiz. Ez dakite nola esan. Orduan,
bada zerbait badatorrela nire rol profesionalian, bai? Ezin dut bereiztu bi horiek. Orduan, ez dakit, igual jarri beharko gineke eta kafe bat hartu, lasai, eta gauza zehatza baitara jaitsi zer ez dela, ez gizibietat ez dakit zer erantzun, ez dakit zue daukasun erantzun zehatza bat, baina zaila hitzen jatortik. Eta, bueno, igual pista moduan ikasleetara hurbiltzea, eta ikasleak entzutea, eta pixka bat egotea hor ikaste prozesuan, ikaslei begira, ez hainbeste materiari begira edo espezializazio horri begira, baizik eta aurrean daukagun publiko horri begira. Hortik hasiko nitzake, nunbaitetik azkarra. Ez, nik guztiz adoz, nik uste azkenen batzutan tutoriari ez diogula eman garrantzi hori, ez? Eta azkenen da pertsona bat edo pertsona talde bat ikusiko dutena ikaste prozesua nola dijoan, ez? Eta lehenetik hande bai pixka bat ikuspuntu hartik funda, ez? Ea gai geran baditu diogun team coach rol horrekin 0. momentutik 4. urtera arte ikaste prozesu hori jarraitzea, laguntzea, orientatzea, eta hori da azkenen gure rola, ez? Ni uste gero momentu ezberdinetan behar dira espezialistak be bai, ez? Orduan, balantze hori, ez? Esaten duguna, ez? Ikuspuntu globalago batuen pertsona behar dugu aldi batzutan, eta beste batzutan agian espezialistak, ez? Orduan, oreka hori nola egin, nire bai apuntatzen naiz kafe hortan. Beste aldeen bat. Urtsi, venga. Barkatu, da, laburra izango da. Horra aipatu duzue, Uesinko esperientzian egiten dituzutela zuzenketa kolektiboak, ez? Orduan, horrelako esperientzietan irakasle tradizionalaren beldurra iruditzen zait izango dela nola bermatu ikasleak egiten dituzten zuzenketak zuzenak edo okerrak direla. Hor, gainbegiraketa dago, nola planteatzen duzute hori? Ikusten dut zuzenketa kolektiboaren interesgarra izan dela, ez? Egia esan, zuzenketa kolektiboa batez ere, gure esperientzian bideratu duela ikaste kuadernoaren hobekuntzak egitera. Eta hori izaten da, lehen agorek azaldu esela, ez da? Ikaste kuadernoaren atal bat, hau da gai bat jorratu dugunean, hori kompetentzia espezifiko batzukin lotuta egondanean, eta zeharkakoekin batera, hori idatziz jaso dute eta horren aurkezpena da, bai? Horrekin batera, zuzenketa egiteko beti lehen aurkeztugun tresna daukagu eskuartean. Adierazle batzuk eta irizpide batzuk mailakatuta, beko mailako adierazletatik, gure ustez, maila altueneko adierazletara, ez da? Orduan, egiten duguna da hor kasu horretan, irakasleak antolatzen du zuzenketa kolektibo hori, irizpide bakoitza banatzen du ikasle talde txikitan, eta horren arabera ikasleak bialtzen diote feedbacka aurkezten ari den ikasle horri. Orduan, batetik ikasleak dira hor protagonistak feedbacka ematerako orduan, baina irakaslea beti dago, zuk esaten duzun alderdi hori, boro biltzeko pixkat, beraiek ematen duten feedback hori. Eta horrekin esan nahi du, oso ondo, agian zuek laugarren adierazlean ikusten duzue, baina gure ustez, laugarren adierazle horretara, hau da, betetzen maila altuenera iristeko, oraindik ere, falta da zaio ideien garapena, sakontasuna, adibideako beto arrazoitzea, eta bar, eta bar. Orduan, gure papela ere presente dago, ez dela gelditzen erabat ikasleen esku. Naizta, hasieratik, hau da, hasierako 0-unetik, ez da, urrengo materietara bilakaera oso ona izan. Esan nahi dut feedbacken aldetik, ikasleen feedbacken aldetik. Eta ulertzea adierazle horren benetako esan nahi da. Uste lotuta dagoela tresnaren ezagutzarekin. Ikasleak tresna gero eta gehiago ezagutu, irakaslearen eskuartzea txikiagoa da, baina hasieran gertatzen zaigu gehien, lehenengo ikaste kuadernoa aurkezten dutenean, danak 4. maila altuena. Ikusten dute ikaste kuadernoa 3. gutxienez, da, askotan 4. ez? Baina danak guri begira.
aber guk non ikusten dugun, benetan guk ebaluatuko dugulako, kalifikatuko dugulako gero, ez? Orduan hor bai izaten da, borroka, hirugarren mailan ikusten duzu, evidentziak. Esaten duzue, loturak ondo egiten dituela, nun daude loturak? Eta, pizkatxo bat egiten duguna da, klaseari jaten diogu orduak, bai? Karo, hemen aipatutako estrategia guztiek, kentzen diogu, komila tartean, edukiei orduak, bai? Orduan, hori da guk egin dugun apostu importante bat, zeharkakoen lanketarako, espezifikoei, denbora presentziala kentzea, bai? Eta hor denbora desente inbertitzen dugu lehengo materian, bigarrenean gutxi hau, eta gero hori autonomia hartzen dirazten enean, etxean egiteko lan bat litzateke errubrikarekin bakoitzak berea. Nik galdera bat bota nahiko nuke, ez da aurkeztutako komunikazioen inguruan, baina adituak zerate tutoretzan, hainbat zarete online tutore bebai, eta hainbat gaude hemen bebai online ikasketekin keskatuta. Zein da zuen ustez online tutorearen giltza arrakasta horretan? 3 hitzetan, posible bada? Da oso modu egokia izteko mai inguru hau, ez da edurne? Venga ba, erantzute dute. Bueno, ni irakasle online bai izan naiz, ikasle online bebai. Orduan nik uste dut giltza badala ikasleari adieraztea hor zaudela, modu batean edo bestean, beraz konstantzia. Tutorearen presentzia, ez horregotzea beti presente txatean, baina bai hor zaudela, presentzialean moduan, aurrez aurreko saioetan moduan, sentiarazi hor zaudela berarendako bide lagun zarela prozesuan, online ere bai. Hau da, ezin dozuk ikasle bat bi aste erantzun barik. Hori bat, ezinbestekoa, bestia tutoreak ondo antolatuta izatea egiteko guztia, hau da, ikasleak argi izatea egin behar duena, beraz irakasleak argi izan behar dugu, ezin dugu laga gauza handirik improvisaziorako, agian aurrez aurrekoetan gehiago, onlineko tutoreak pentsatzen dut ezetz, ikasle moduan bizi izan dutena kontuten eukitza bai, Eta hirugarrena, ez dakit, kontuz diseinuan lankarga ez izateko hain handia guretako, batez ere gure osasun fisiko eta mentala zaintzeko. Eta horrek erraztuko duelako gure lana ikasleei gure feedbacka, gure jarraipena egiterako orduan. 3 horrek zango nituzke. Nik igual gehituko neke horren aurrian, uste dute zainu biako geben, edo faktore bat izan biako zala baita, tutoriok be gure tutore lan hortan bakarrik ez sentitzea, orduan baita bermatzia ongo diala espazioak, virtualak, fizikoa dana dalakoa, beste tutoriekin modu koordinatu baten lan iteko, eta baita gure esperientzia eta gure praktika virtuala izan arren, edo dana dalakoa, partekatzen joateko bestiakin, zentzua bilatzen joateko, eta etengabe hobetzen joateko, orduan, ikasli begirako hori baina nik uste dut guri begirabe hori bermatzea eta zaintzea oso garrantzitsua dela. Bueno, nik igual izpare bat bakarrik. Ikasle bezala, nik online ikastaron bat egindakoa naiz. Nik uste ikasle izan dakoan online ikastaro horietan, beti neukan impresioa zen ikastaroak zaudela oinarritu da edukietan. Hau da, edukiak bolkatzen dira plataforma batean, eta zuk ematen dizkizute eduki guzti horiek. Eta nik uste toi dela modelo tradizionala online formatora pasatzea. Eta nik uste online ikastaroak behar dutela diseinu prozesu guztiz ezberdin bat, Dakin nolako izango da, ni naiz kapaza esateko zintzu dian klabe horiek, baina nik uste egin behar dela reinventatu, ikasteko metodoa, dakin nola izango da, online ikastaro horiek, etorkizuneko online ikastaro horiek, baina ziur nago ezin dutela izan iraganean oinarriutako modeloetan.
azkenan nik uste dut orain arte esandakoekin bat, nik batez be bietan egonaz, baina berba ingo dut ikasle bezala, nik uste dut hori da, lortu gara dugunaz, perspektiba dauken, eta lan hau, aurkeztu duten hau, holatxe egin da dau. Orduan, hor zer estimatzen zen, batetik epe jakin batzuk egitzia, eta epe horiek errepikakorrak izatia, beti berdin, hau da, online egoteran, azkenian dinamika batera hoitze zara, eta, badakitzu egunotan halako material bat dauela, urrekoan aurkeztu behar dela, eta horretaz gain, bat denpora ekitia, ez? Hori, irakurri alizateko naiz, eta edukiak euki, hori atal batian. Eta gero bestalde, kasu honetan proiektu bat eginda, eta nik uste dut guztiaren helburu hori dela, esanguratzua izatea. Hau da, nolabait ikasle dauen horrek dako baliogarri izatea, eta bere tekstu ingurua egokitzea. Hau da, egindako lan hau ez da lan nolabait zerbait aurkeztu, nota bat euki eta kitxo. Nota, kasu honetan, gutxieneku esan. Baizik eta interesgarri izan, gu geuk ikastia gure, kasu honetan eskolako, testu inguru baten. Esangura izatea netako klabe da. Ez dakit beti lortu behar lan, baina klabe da online be egokitu izatea bestearen errealitatea horretara. Ez dut esaten beti lortu aldanik, kontuz, baina bai izan zen klabe nolabait trakzionatu izateko. Eta gero, hainbat interakzio egotia, ez bakarrik tutorearekin, bezik eta kasu honetan taldean egizan, orduan beste iterazio batzuk be badauz. Bai taldean, dokumentuarekin, orduan iterazio maila ez da pantailarekin bakarrik, bezik eta beste iterazio mota batzuk be badauz. Orduan beste pertsonaiekin sortutako iterazioa oso aberatza izan zen, hau da. Oin deitzen garenean, ematen dau, beti danik ezautu zen garela, hor sortu dan beste giro bat, eta aldi berian deskargatu egiten dau, tutorialen lana, oso interesgarri zen. Orduan, iterazio maila be, alba da, zabaltzia, ez da. Bueno, ez dakite galdera gehiago egongo da, baina nik uste duia dela saioa izteko ordue, seirak diez, eta errespetatu behar dugu badakagun ordutegia. Nik uste dute gaurko saioa interesgarri izan dela, nik geratu naz galdera batzuekin, eta batzuk interesgarriak niretzat behintzat, baina hurrengo bateako utzi dugu. Eskerrik asko entzuteatik, eta ikusten garen gehiagotan. Eskerrik asko.